Jesús Mari, gaur egon gara ikusten zuk nola egin duzun lan, flip eta bideoekin matematika emoteko modua, zer aldatu dugu zure buruan, zure profesioan? Nik uste, etorri dala bia batera. Ez da izan berak neu aldatu eta ez neuk berak. Osa, batera gonda. Eta gehiago da, ikasleen gaitasun guztiak, ez bakarrik matematikakoak, landu behar ditugula. Harremanak eta beste gaitasun asko. Horren, honek emoten dago aukera. Bai, ez da. Hori gara lantzeko gela. Eta eurei eri kostatuko zitzaien, komentatu duzun agetik, ikaslei, gurasoei, beste irakasle batzuei. Ze oztopo edo, non izan dituzua? Izan dira, bat, aldaketari beldurra, gurasoen partetik ziren fidetzen asko batzutan, eta ikasleak konfor egoeratik ataratzea, ba, ezeke gustatzen ez ebez. Bai, eta hor, lana beste modu baten egin behar dabe, eta benetan egin behar dabe, eta arduatu behar dira, eta hori batzutan, ba, badauz hor arazoak. Bai, ez da. Eta ze erronka daukagu hezkuntza sistema bezala, matematikako irakasleak zuen langintzan, eta ikastetxeak, non ikusten dituzu hor pixka bat puntu gordinak edo, erronka... Metodologia aldaketa. Ikasleak ezin dugu trata lehenko moda. Aldaketa potente atorri behar da, derrigor. Eta ez dakit ez diren desagertuko asignatura guztiak ere. Zentatu behar gaila gehiago gaitasunetan eta beste lan itxeko beste lan moduak. Bai, ez da. Metodo berriak gazteak implikatzeko, ikasleen burmuina hobeto estrujatzeko, ez da, eta zuku guztia ateratzeko, ez da? Oi. Bueno, bai, flipped sistema honekin. Hau aukera bat emuten dago, baina ziur dago zela beste aukera batzuk egiteko. Ia suerte daukagun eta etorkizunean topatzen dugun bideo horiek gustura irakasteko ere. A ber, oso ondo. Eskerrik asko. Venga.